Orain, ia entzun, orain, olentzerorena izango da, baina gitarra
Oso ondo. Retardoarekin doa, de todas maneras. Ia, orain, egu berri hon, bale? Prest? Ia, entzun dadila, bale? Dakizuenok apuruago goragoz, Lehenengotak, hola nola lakitu, zelo, bai? Egin alegina, bai? Venga, badoa.
Iya, benar. Ayo yang sini dari sana. Ayo di luar kayak orang tua ada orang tua disuruh kan. Baik. Orang Indonesia ini akila kita disuruh ayo orang tua. Ini orang disuruh.
konexioa. Eske, mugitzen bagara, esan dut. Mugitzen bagara, eta Bueno, guztionekin, pasa guztiok, eta aurrengo urtean, berriro elkar gaitezen, ikastolan. Lehenengo egunetik, posible bada. Vale? Urberri honetan.